Albiste honak dakartzagu gaur, ez gaude konfinatuta. Klandestinoki bintzatez, jaurlaritzari badakizue esan ala ez esan. Baina gaur, albiste hobeago bat daukagu. Maider, Galardi, F. Agirre ere geurean dugulako. Lehenbiziko aldia F. Agirre hoi ondo esate zula beraz urte berria hasteko modu ona urte berri ondan. Halaxe, badakizue, testa egin ala ez zer gertatuko ote den txotx garaiarekin. Heldu zen pandemia, txotx garaiarekin joango ote zaigu. Eta gaur txalo gutxi, Tutera aldera guazelako, erailketa matxista albiste dugu urte berriarekin batera, herriberan alaxe izan delako, urte berriak ekarri digun albiste beltza, Maider egia da, indarkeria matxistak etenik ez duela eta garaiekin zerikusirik ez, erabat struktural. Ematen du, urtea hasten danakin jartze dugula kontadorea zeroan, ez? Eta esango nuke urte 2022ko lehenbiziko hilketa matxista dala, baina beti da garrantzitsua hori egiturazkoa dela ikustea, eta ikustea 2003tik kontatzen zirenetik zenbat hilketa matxista egon dian Euskal Herrian. Berriaren mapa, biktimen maparen arabera, 113garrena da gaurkoa. Horiek beraz, zenbaki larriak Euskal Herrian ditugunak, egunotan espetxe eredua, espetxe politika ere izan dugu, eta hala zelako paradoxa, espetxe politikak bereziki zigortzen dituela emakumeak eta sistema juridikoa dela bereziki emakumeak ahul eta babesgabe uzten dituena. Horren arira, joan den asteburu honetan egindako mobilizazioen baitan, mugimendu feministak espetxeen egoera, espetxeen sistema heteropatriarkala eta preso den emakumeak ere hizpide hartu ditugu. Valladoliden gaude, emakume espetxe martxa jendetsu honetan, 300 emakume elkartu gara! Espetxeak jendartearen ispilu dira. Bertan, jendartean ematen diren zapalkuntza guztiak era gordinean ematen dira. Eta zapaldutako subjektuok are eta zapalduago gaude espetxean. Naiz eta argi adierazi nahi dugun, espetxeak ez direla inorrentzako leku. Espetxeak apurtu nahi ditugu. Bilguneko kide horiek nik ustete orain dela urte batzuk egindako martxan ondo aldarrikatu zutela, ez? Espetxea berez dela gizartearen norma horien barruan kabitzen ez diren horientzako gotorlekoa, ezkutalekua, aurrekon herriko preso batek definitzen zuen kartzela, gizartean soberan dauden horien zagortegi bezala. Eta ustete ondo definitzen zula. Baina, egia da, emakumeen kasuan gainera bestelako zigor bat ere jasotzen dutela, ez? Genero egitura eta begirada erabat patriarkala daukalako kartzelak. Eta gainera, Euskal preso emakumeen kasuan zigor politiko hori ere gehitu behar diogu. Eta hori nola islatzen da errealitatean, ze hitzutxak dira, baina errealitatean isla badaukate, ez? Adibidez, gaur egun Frantzian preso dauden Euskal preso gehienak lan emezanen edo Mondemarsango espetxetan daude, gertuena daudena, eta aldiz emakumeentzako oraindik atera biderik ezago lortu da
ia denak elkartzea, baina lortu da ezakizema kilometrora elkartzea, ez da? Eta Espainiako kasuan ere, naiz eta hurbilpen horiek egin dian, jarraitzen dute emakumeek egoten emakumei ezagozkien espetxeetan, beraientzako ala moduz moldatutako moduloetan, eta abar, egia da orain arte, orain egoera aldatu delako, baina orain arte esatezan emakumeak are isolatuago, eta are urrunago daudela, eta naiz eta egoera aldatu den azken urtean esango nuke hala egoten segitzen duela. Eta horren testigantzak ematen dituzte, preso egondako emakume asko, Zekina Izagirrek, Sara Majarenasek, Sandra Barrenetxeak, Itziar Morenok oraindik kartzelatik, okurtze zait, zerrenda luze bat, esaten ari geran guzti hau, testu eta ideetan bakarrik ez, baizik eta beraien gorputzetan ala bizi izan dutela, eta ala jasotzen dutela testigantzek. Espetxea eta emakumea aipatu ditugun honetan, aipatu gabe ez genuke utzi nahi, aipatu dugu espetxeetako auzi politikoa ze puntutan den. Jose Mari Dorronsorok 40 urte daramatza, Iruñeko espetxera ekarri dute, baina azken 40 urteak Mexiko, Frantzia, Espainiako urrunean dauden espetxetan igarota, bere senideak izan dira zaintzaren arduradun urte guzti hauetan, bere ama ez dago honezkero, baina Maritxu Malaxetxebarrianen irudiak berreskuratu ditugu asteburu honetan, Herrera de la Manchako martxaren urteurrena bete den honetan. Zarrik moldatutako narrazio bat bezala, txaren omako ikuin bat bezala, zinelen historio dotxu bat bezala, baite zaitut lastana. Eta Gasteizagoaz, izan ere lan istripu larria izan da, ezbeharraren ondorioz langile bat hilda, aurten bigarrena, LAB sindikatuaren datuen arabera, iaz 62 izan ziren, estila nao, ikerketa zabalik da. Alaxe da bai, Eguerdion Gasteiztik, Osalan, ikertzen ari da 47 urteko langilearen heriotza. Olarizu auzoko eraikin lan hauetan gertatu zen ezbeharra atzo eguerdian. Langile aldamiotik erori zen eta osasun zerbitzuak iritsi zirenerako ezin izan zuten ezer egin. Urrutia enpresak azpikontratatutako enpresa batean lanean ari zen hildako langilea. Langile bat hilda Olarizu auzoko obretan aldamio batetik erorita. Ezbeharra astelehen eguerdian gertatu da Olarizu hiribideko eraikin baten fatxadako obretan lanean ari zela. Larrialdi zerbitzuetako anbulantzia bat bertaratu da, baina ezin izan dute langilearen bizitza salbatu. Behargina azpikontratatutako enpresa batean ari zen lanean. LAB sindikatuaren datuen arabera, 2021 urtean zehar Euskal Herrian 62 langile hil ziren lan istripuz, horietako 7 Araban. Gaurkoa, 2022an Araban gertatutako lehen lan istripu hilgarria izan da, bigarrena Euskal Herrian. Lan istripuz bigarren heriotza da aurten, gertatutakoa salatzeko elkarretaratzea egingo dute bihar komisionesek eta etzi berriz ELA eta LAB sindikatuek. Eta txalo bero bat, baita ere, osasuna zaintzen diharduten langilei, eta aizue, langilek protestarako deia ere egin dute, hori izango da, datozen asteetan izpide izango dena, eta Hamaika telebistan ere, alaxe izan ditugu, izan ere, bai, ELA eta LAB sindikatuek, eta gainerako euskal sindikatuen gehiengo osatzen duten ordezkaritza zentral sindikalek deia egin baitute horretarako. Bueno, pues egoera definitzeko erabiliko nuen hitza kolapsoa izango da, ez? Kolapso totala lehen arretan eta lan karga desbordaturik eta erabiltzaileok behar dugun arreta emateko baliabide eza. Pertsonal eta inbertsio falta ikaragarria eta egoera oso larria da baita ere espezializatuan. Ospitaleko presio asistentziala izugarria da eta guzti honi erantzuteko Eusko Jaurlaritzak errezeta bakarra da langileak esprimitzea, ez? Eta, ikusi dugu langile eventual prekarioak maltratatzen dituela, kaleratu eta gero langile jubilatuak lanera deitu, edo praktikan daudenei lana debalde egitea eskatu. Ez guztia onartezina da eta 2 urte ondoren fisiko eta mentalki oso ikutuka dagoen plantilla puntilla ematea da erabaki hau. Hori eta bada gehiago, ez, pentsa? Orain pandemiaren ondorioz ikusten ari gara zein egoeratatik gatozen, ez?
egoera hau, eta adibide moduan 2019an 3 greba egun deitu genituen lehen arretan salatzeko bereziki egoera oso larria zela. Beraz hor ikusten da egoera nola estrukturala den, eta horrein pandemiarekin ikusten da nola guztiak estan duen. Horixe ba, beraz, sindikatuek iragarri dutena, salaketa zerrendak, erosketa zerrenda ere badirudi, ez gutxi kalera ateratzeko osasun zerbitzu publikoetako langileek iragarri dutenak, eta gauzak honela, bere aldetik Jaurlaritzak zer, txalo gehiago mesedez, Jaurlaritzak zer ekarri digun, egin dezagula testa, eta, ez bada beharrezkoa, ez da beharrezkoa deitzea, edo, sorte baldin baduzue eta lan kontraturen bat indarrean, kasu horretan baja behar baldin baduzue hotxe egiteko. Bestelakoan, pandemiatik endemiara, egoera bitxi xamarra, ez da, murrizketak dezentekoak izaten segitzen dute, baina badirudi, zerbitzui dagokinean panorama edo behintzat antolaketa irizpideak aldatzen ari dizkigula, bitxia ez da Maider? Bai, bitxia eta bitxia baino gehiago ez egonkorra segurazki. Oraindikan ez dakigu Euskal Autonomia Erkidegoan ea 28 arte da indarrean dauden neurri murriztaileak, adibidez gogoratzen ez gure lagun kulturgilez, musikariez, tabernariez iraungo duten ala ez, Nafarroak iragarri du Txibitek esan du egoera oso kezkagarria dela, ospitala kolapsatzen ari diala, Ipar Euskal Herrian ere aldatu da eskoletako protokoloa, egia da kasuak disparatu egin dialako, eta azken Osakidetzaren azkeneko neurri hauek dira, guk etxetik egin behar degula farmaziko testa eta ez abisatu Osakidetzari. Nahi honek duda batzuk sortze izkit. Bat, horrek esan nahi du, ez ganez olatuaren topera iristen, derrigor jaitsiko diala datuak, ez ditugulako kontabilizatuko, nik horren hori arriskutsua dela iruditzen zait, ez eramateko jarraipen bat, benetan gertatzen ari den jarraipen bat, baina horretaz gain ere jartzen dute berriz ere ardura individuoan eta modu kolektiboan landu beharrean, ez da, pasaportearena modu neurri individuala da, orain guk geuk geure buruari testa egin eta listo. Horrek esan nahi du, ez ditugula baliabideak debalde testak egiteko, pagatu egin beharko ditugula, eta orduan sortzen dira, olako kasu bitxiak, ez? Nire gertu tokatu zaio personalati positibo izatea, atzo, eta ja atzo ez zitzaion Osakidetzari abisatu behar, baina ez du baja behar autonomoa dalako, baina autonomoa izan da, nunbaiten abisatu beharko da, gaina txerto erdia dauka, orduan, beste txerto erdia ezin du datorren astean hartu, orduan hartu beharko luke 3 hilabete beranduago, baina, klaro, ja ezin zaionez Osakidetzari abisatu, naspila da, eta tokatzen bazaizu norbait jatorra telefonoaren bestaldean, eta horrela xe onartu zuen, barkatu protokolo berria dakagu, eta ez geha aklaratzen gu geu ere, baina ez badizu inor kaso egiten, nik uste salduta zaudela, eta horrek adierazten du, osasun sistema publikoa pixkat, esaten ari gana azkeneko asteetan, kolapsatuta eta gainberan bezala dagoela, eta nik uste horregatik dela importantea ere osasun langileek sindikatuen bidez egin duten deialdia. Egoera horretan, irakasleek greba iragarri ostean protokoloa arinduko dutela Ipar Euskal Herriko ikastetxeetan Maite Ubiriari irakurtzen diogu hori, orain gutxiko kontua da, eta aurrerantzean autotesta egin eta emaitza negatiboa bada, gurasoek sinatutako agiri eskuetan klasera itzuliko da aurra. Honek laberintoa dirudi, ez da gutxiagorako 11 ikusteko kontu eta komeriak ez zaizkigu falta COVID-19 honen bueltan, eta Nafarroan berriz, Txibite gidari, bestelako egoera esan genezake badutela, okerrera bidean omen, neurriak ere iragarri ditu Txibite andereak.
Eta bien bitartean, pasaportearen erabilera, txertaketa egokia den ala ez, zelako festa, Jaun Andreok. Eta Ana Galarraga izan da, batzuren jopuntuan azkena, zientzialaria da Galarraga, batzuk ez dute izan gustoko bere iritzia. Ez da, Maider? Nik uste lehenagotia datorrela kontua. Azaldu zen herri bateko kalean inork sinatu gabeko kartel bat, nire ustetan nahiko desafortunadoa egia esan, konparatzen zen txertaketa bortxaketa batekin eta konparatzen zen txertoa jasotzen zuen gorputz bat indarkeria matxista jasotzen zuen emakumearenarekin ez, eta gaina holako lelo bat erabiltzen zen nire gorputza nire erabakia. Orain arte, eta nik suerte eukinun Anarekin egoteko hau gertatu eta hurrengo egunean Berria FM-erako podcasta egiteko ez, eta berak esatezun orain arte isilik egon zala, iritzi pasaportearen gainean dauden iritziak balidoa diala eta gaina ezin dela txertoaren gaia bakarrik ikuspegi zientifiko batetik heldu. Heldu hartzaio ikuspegi sozial batetik, heldu hartzaio ikuspegi filosofiko batetik, etiko batetik, eta orduan ordura arte nahiko, eztabaida horren aparte zegoela txertoaren alde izandakoa ere, ez? Txertoaren aldekoa eta pasaportearen kontrakoa izan da ere, eztabaida horietatik kanpo zegoela. Eta egia da, kartela ikusterakoan, eta nik hortan bat iten dut berarekin, marra bat gainditu zela, ez? Aldarri historikoki, aldarri feminista batzuk izan dianak, eta iruditeria hori guztia beste aldarrikapen batzuk erabiltzeko, idatzizun alako zerbait, hau onartezina da, edo horrela ez, edo antzeko zerbait, eta hor jaso du erantzuna. Nik uste polemiketan sartu baino, askoz importanteagoa dela, Anaren hitzetara etortzen naiz berriro, pandemia hau sindemia bat dela konturatzea, alegia hainbat krisik bat egiten dutela, osasun krisia hor daukagu, eta osasuna bere gure gorputz buruaren osotasunean aintzat hartuta, baina ekonomikoa ere bai, ingurumen krisia ere bai, eta horren krisi soziala ere bai, ez? Eta horre guztiak, arrakala handiak sortzen ditu gizartean, eta gure artean ere, azkenean, ez da, ematen du derrigortuta gaudela, iritzi bat eukitza, eta iritzi horiek erabat polarizatuak izan behar diala, eta grixo horiek galdu diala, eta horregatik endemia bihurtzen ari den pandemia hau agian ikuspegi sindemiko batetik aztertu beharko genuke, eta arlo guztietako profesionalei leku egin iritzi hori emateko, eta dudari gabe, Ana egiten ari dena da zientzia divulgatu, 2 urte hauetan zehar, eta nik uste ez zula merezi, egin zuen irakurketa batik ez zula merezi jasozun olde hori edo. Baina batez ere nigeratuko nintzateke kartel hortan aldarri feministei egin zitzaien olako ezakite kutsatze edo erabilpen hortan. Sindemia, pandemia, endemia, egia dena da, sare sozialetan herri zenbaitzutan ikusi ahal izan dena fitxa batek, emakumeen gorputzen baitako burujabetza, txertaketa derrigorrezkoarekin, lotutako burujabetzarekin edo eskubide individualekin lotu nahi izan dutela, horrek hautsak arrotu ditu, eta hainbat izan dira, tartean Ana Galarraga zientzialaria bere iritzia publikoki plazaratu duena. Hemendik ere, esango dugu, bat egiten dugula bete-betean Ana Galarragarekin. Baina izue, pandemia, endemia, sindemia, COVID-a gora eta bera, eta izue, egunotan, bapatean azaldu zaizkigu alako mapa batzuk, esango dugu, Frantziako Errepublikan, zentral nuklear mordoa dagoela, beraz, alde batetik badaukagu mehatxu nuklearra, eta Espainiako monarkia parlamentarioan berriz, aizue, populazioaren pareko zerri populazioa omen da Espainiako estatuan dagoena. Eta kontuz, gehiagizko esplotazio honek omen ditu gune nagusiak, Lehoiko Gaztela, Kataluniar herrialdeak, eta baita Aragoi ere, ze pasatzen da Euskal Herria gertu dela Nafarroan, antzematen da honezkero, lobby honen atzaparra, eta horretan, zoritxarrez, ageriko adibidea eta gordina Kaparrosoko superesplotazio horrekin. Lur komunaletan izan zuen abiapuntua eta lur komunal batzuetako ustiak eta merke batetik izugarrizko esplotazio eta kalte ekologikoa, aizue, hemen, etxean bertan, ez da urrutira joan behar.
Kutsadura zantzu arriskutsuak eragin ditu Aragoi ibaian Kaparrosoko makrobehitegiak. Egitura erraldoiak kudeatzen duen Valle de Dieta SCL-ek bere gain hartu ditu inguruko landa lursaiak zabortegi gisa erabiltzeko eta azpiegituraren aurka agertu dira Kaparroso, Marzilla eta Lesbeseko hainbat eragile eta herritar. Greenpeacek adierazi duenez, pixor isurketa masiborrek kutsatzaile honen errek handiak eragiten ditu eta horrek inguru giroan sortutako kalteak azaleratu. Javier Charral Alnus Marzillako kidea da. Este tipo de instalaciones se procesan los purines de sus vacas y también no solo los purines de sus vacas, sino residuos orgánicos que vienen de otras partes de la comunidad y no solo de la comunidad, también de todo el estado. Animalien gorotzak oso aberatsak dira nitratoetan, eta industria abeltzaintzan bezala kantitate handietan ekoizten direnean, eta lurretan kontrole gabe isurtzen direnean lurzoruentzako eta urentzako pozoi bihurtu daitezke izaki bizidunengan kalteak eraginez, pertsonengan barne. Se produjeron unas cascadas de unos vertidos, no sabemos muy bien de qué, y entonces bueno, saltaron las alarmas y a partir de ahí pues se empezaba a estudiar y analizar el asunto y ver en qué medida la afección, hasta dónde llega la afección. Azterketa horrek erakutsi du Aragoi ibaikurak nitrato eta bestelako gaien neurri esanguratsuak dituela eta arrisku mailatik gertu dagoela uraren kalitatea. Ibaiak garrantzi handia izan du eta badauka eskualdeko herritarrengan. Kutsadurak eta ustiaketa ereduak ere eragin handia dute tokiko ekoizle txikiengan. Hala ere baikor dira eskualdean ikusten baitute herritarrak kontzienteak direla ekoizpen txiki, jasangarri zein ekologikoen onurez. Que no beneficia a nadie y bueno, yo creo que tiene fecha de caducidad porque no hay quien soporte la macroexplotación tanto de animales como de la tierra, ¿no? Elikadura burujabetzak landa garapenarekin zerikusi zuzena du, landa eskualdeak elikatuz eta beraztuz sistema egonkor eta jasangarrian. Pues creo que es hacia donde tenemos que ir, ¿no? Que hacia un sistema agroecológico que los propios productores y productoras pues decidan sobre cómo van a producir y sobre cómo lo quieren vender. Makrobehitegiak aldiz kolokan jartzen du lurren kalitatea eta horrek arriskua du tokiko ekoizleentzat. Horregatik azpiegitura erraldoiaren aurka agertu dira ere. Erakunde ekologistak oso kezkatuta agertu dira Valle de Dieta enpresaren delitu jokabideagatik eta azken isurketengatik ingurumenean kalte larriak eragin baitituzte. Gobernuari eskatu diote haren esku hartzea. Alaxe, ikusten duzu gaur denetik ikarri dizuegula eta ikusita zerri populazioarekin zenolako arazo dagoen Espainian eta Euskal Herrira gerturatzen ari dela arazo hori, ze kontatuko dizuegu txotx garaiare hasiko dela eta txotx garaiak zer ekarriko dugu gogora. Txotx garaiarekin etorri omentzitzegun pandemia madarikatu hau, honezkero sindemia edo endemia izango den hau, baina festarako tarterik ez, aizue, badirudi oain ambulategian ez dela jakinarazi behar zure positibotasuna, baina aldiz parrandarako tarterako badirudi ez dagoela malgutasun handirik. Honezkero, Frankok lortu etzuna ere, lortuko dueneko Goia alkateak, danborra da, beste urte batez, ez dela egingo iragarrita. Maider, hau ez da gulertzerik. Endemia bai, danborra da ez, nola leike hau. Aitortu behar dut, ulertzen zuna ni naizelako Donostiarra, eta ordu nezetela bizi hain, ordu inoiz ez dut ulertu tamorradaren asunto hau. Baino ala ere. Azpeitiarrak ez ditugu gaztuko, Egia da. Eta hoiek ere, bertan bera gelditu da, aurrena bai bintzat. Eta falla eta barra asko ere. Lasarten ere badao tamorrada. Lasarten ere bai. Ez dakit, ematen du gaur irakurriete periodiko batean ez otean izango azkeneko aldiz bertan bera geldituko den ekitaldi publiko bat danborradarena. Ez dakit, bakitena da, hori, azken momentu arte, iazkoan adibidez taldeek ensaiatzeko aukerarik ere ez zuten euki, ikuste zutelako etzala egingo, aurtengoan bai, hasi dirala prestatzen badakitzen, naiz Donostikoa, baina laguna baditu Donostin, orduan,
Bakit azken momentura arte goia luzatzen egon dela, eta azkenean ez dela danborrada ofizialik egingo. Ikusteko dago, ea nolakoa izango da, gogoratu behar dugu lehengo urten festa egon zala, giro nolabait kontrolatu egon zala, gauean ertzainak etorri zian arte ere, eta, bueno, gazte bat iman digula puskatu zioten, langilea zan gaina ostalaritzakoa, atxiloketa batzuk egon zian, orduan ikusteko dago zer datorren San Sebastian gauarekin, eta ezakit beste agian errepresio olde bat edo, etor daitekeen ikusiko dugu. Alaxe ba, danborra da konduak. Baten batek San Sebastian egunaren bueltan danborra jotzeko asmo baldin badu bestela, itzakiaren bat bilatu dezakezue, esate baterako, datorren urteko danborradako ensaio bat dela. Ze azken hilabeteetan ensaioak egin dira. Beraz, ensaiatzen segitzeko aukera bikaina daukate baita aurtengoan ere danborradek. Edo nola ere, egoera bitxi xamarra, lehenago Maiderrek berak ere aipatu digu, ezegonkorra ere badela. Buru osasuna berreskuratzeko urtea izango ote da hau, ala okerrera joateko urtea. Gora begiratzeko ez diote batzuk, beste batzuk baietz, ezin da jakin, baina izue, umorea galtzea izango da azkena ez da. Eneko Goiari eskainia, Donostiako alkate jaunari, Espainiar jatorria duen egunkari oso saldu batek, ala diote, ez dakigu hain saldua den honezkero, zartaiak bezain pare, baina titular hause ikus edo irakur genezaken, Donostiak danborrada bertan bera utzi du. Zuzenketa bat falta zitzaion, Eneko Goia alkateak Donostiako danborrada bertan bera utzi baitu. Berari eskainia, sarri-sarri, danborrada, itzuliko gara, kolpez-kolpe, baina itzuliko gara. Eskerrik asko Maider Galardi F. Agirreri gaur geuran izateagatik eta baita zuei ere.